Argiaren semeta egunare oinordeko abia baitezen gero jaunaren gana goizean. Usaturitu goizalba gure baitako ilunak eta pozaldi beteak sortu digu bihotzean. Aitzaren aita jainkoak argi bitzara goizargi, gure begionitarak ikusarazi bidea. Azken orduan bezagun seme nagusia baitan, eskuratu guretzako utzi zuen ondarea. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, zenide maiteok gure jangoikoari eskatzen diogu, hilabete berri honetan, bauki ditzagula geure bere sentimentu berdinak, geure bihotza, beraren bihotza gerta dadin, eta geure bizia, beraren bizia izan dadila. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zahaltsua eta geure bekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara, egin dezagun otoitz. Jauna, etor bedi gugana Espiritu Santuaren indarra, zure nahiago gozon hartu eta geure bizitza osoaz aitor dezagun. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta rega bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostola egina liburutik. Apolo Korinton zegoela, Paulo Asia itxiko mendialdean ibili ondoren, Efesora iritsi zen. Han ikasle batzuk aurkitu zituen eta galdetu zien. Hartu zenuten Espiritu Santua sinetxe zenutenean? Haiek erantzun zioten. Espiritu Santua badenik ere ez dugu entzun. Paulok orduan, zein bataiatu hartu duzue bada? Haiek erantzun, Joanen bataioa. Orduan Paulok esan zien, Joanek bihotz berritzearen ezaugarri zen bataioa eman zuen, baina herriari esanez, beraren ondoren etortzekoa zenagan, Jesusengan alegia sinesteko. Hau entzunik, Jesus jaunaren izenean bataiatu ziren. Paulok eskuak ezarri zizkienean, Espiritu Santua jaitsi zen haien gainera. Eta hizketan arrotzez mintzatzen eta profeta gisa hitz egiten hasi ziren. 12 bat lagun ziren guztiak. 3 hilabetean Paulo sinagogara joan zen eta ausarki hitz egin zuen jainkoaren erreinuaz. Entzulea sinesmenara erakartzen saiatuz. Jaunak esana, munduko erreinua kanta jainkoari. Munduko erreinuok kanta jainkoari. Jaikitzen da jainkoa jakabanatzen dira etsaiak. Iesi doazaren aurretik gorroto diotenak. Kea desegiten deneran dira desegiten. Nola den argizaria zutan urtzen. Hala dira gaiztoa jainkoaren aurrean galtzen.
munduko erreinuak kanta jainkoari. Zintzoa berriz posten dira, jainkoaren aurrean boskariatzen, alai eta pozez gainezka. Kanta jaunari jo soinu haren izenari, jauna du izena postu zaitezte haren aurrean. Munduko erreinuo kanta jainkoari. Umezurtzen aita da jainkoa, alargunen defendatzailea, bere egoitza santutik. Jainkoak etxea ematen die baztertuei, kanta artean askatasuna presoei. Munduko erreinuo kanta Jainkoari. Aleluia, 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 aleluia. aleluia, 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 Kristorekin piztu zareten ez gero, bila etxazue zeruko gauzak. Han baitago Kristo jainkoaren eskuialdean eseria. aleluia, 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 aleluia. Jauna zuekin, Jesukristoren Evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan, ikasleok esan zioten Jesusi, orain bai argi hitz egiten duzula, eta ez erdi, eta ez irudibidez. Orain badakigu dena dakizula eta ez duzula inor galdetu beharrik. Horregatik sinisten dugu jangoikoaren gandik etorri zarela. Jesusek erantzun zien, orain sinisten dezuela, ara badator ordua, hobeki esan etorria da. Norbere aldetik Joanez sakabanatu eta nik bakarrik utziko nauzuen ordua. Baina ni ez nago bakarrik, neurekin baitu taita. Hau esaten dizuet, nigan bakea izan dezazuen, izango duzuen larrialdirik munduan, baina izan adore, garaitu dut nik mundua. Jaunak, esana? Ezerra zuri jauna. Orain sinisten dezuela? Ara badator ordua, hobeki esan etorria da ordua, norbere aldetik Joanez, sakabanatu eta nik bakarrik utziko nauzuen ordua. Askotan gure bizitzan Pedro gera, gauz bat esaten dugu eta beste bat egin, nik jauna segituko zaitut azkenera arte. Oilarrak jo baino lehenuo 3 aldiz ukatuko nauzu, Pedro. Ertet zaigu, haundikeri hori, Pedro bezala, eta gero topatzen gera geure realitate xistrin horrekin. Xistrin sentido honien, ez txarra bezala, ez? Ona daukagu geure bizitzan, baino mugatuak gara. Askotan nahi izaten dugu, geure etxea telatutik hasi eta hazten gera, etxea eraikitzeko, behetik hasi beharra dugula, humilki. Eta hori esaten digu gure jangoikoak gaurko evangelio honetan. Jesusi jarraitu bai, eta jarraitu beharra diogu Jesusi gure jangoikoari. Beraren laguntza behar dugu, baino humilki, lasai, jakinda nor garen, jakinda zein harritan trabatzen geran, zein harritan eroritzen geran, eta zein
loturak ditugu geure bizi barruan. Hori jakinda, Jesusi jarraitzea askatasun gehiago ematen digu. Porque pentsatzen bali badugu ona garela, santuak garela, eta Jesusi jarraitzen bali badiogu asko sufrituko dugu. Porque geure realitatea egingo gaitu batzutan eroraratzea eta sufritu ingo dugu. Eta hau nik zergaitik eroitzen nahi zuain. Bai, gizakiaren barruko zerbait da erortzea. Ontarako geure bizitza ulertarazteko oso ona da ekaina honetan proposamen gisa luzatzen dizuet, Aita Santuak, Frantzisko Aita Santuak eginiko azkenengo entziklika, Dilexis Nos. Hilabete honetan, Jesusen bihotzaren inguruko debozioa lantzen da, eta entziklika horretan lantzen da gizakiak zenolako bihotzakin aurkeztu behar dan jangoikoaren presentzio hortara. Oso ederra da, oso simplea eta oso ederra. Eta asko lagunduko digu hilabete honetan, pixkanaka, patxaraz eta lasaitasunez sartzen bali magea. Decía que el Evangelio de hoy, Jesucristo nos vuelve a decir que la persona humana está muy condicionada muchas veces de sus torpezas, ¿no? El ser humano es algo creado por Dios y por lo tanto es algo bueno, pero estamos marcados por esa tentación que se nos presenta como se le presentó a Jesucristo en el alero ahí en donde se le presenta el demonio después de pasar 40 días, y a nosotros también se nos presentan a lo largo del día tentaciones que a veces o muchas veces pues las salimos victoriosos por la gracia de Dios, pero en algunas veces, en algunas tentaciones también caemos, y por eso pues nos confesamos y por eso pedimos perdón para seguir adelante con más gracia, con más fuerza y con más ímpetu en la vida cristiana. Pero es importante también conocernos y saber quiénes somos. Y para esto en este mes también, en este mes que se conmemora o se trabaja un poquito la devoción al Sagrado Corazón, yo os decía que como recomendación sería muy bueno leer poco a poco la última encíclica del Papa Francisco, Dilexis Nos, que habla sobre esta devoción del Sagrado Corazón, que cómo relacionarnos con el Sagrado Corazón desde un corazón humano. Pues hoy le pedimos al Señor que tenemos estas joyas que nos enseñan y que nos transmiten los papas para poder conocernos y para poder también acercarnos más a Dios, y le pedimos al Señor que nos dé la gracia también de que nos ayude poco a poco en nuestro camino de fe a recordar que somos muy amados, que el Señor nos quiere con locura y que el Señor nos acompaña y nos espera al final de la vida, que eso nunca lo tenemos que olvidar. Mundua garaitu duen Jesukristoren izenean, egin dezaizkiogun eskariak jangoikoari. Eliz elkartearen arduradun diren Aita Santu, apispeku eta apaizen alde, beren jokabide eta hitzetan hartzainonaren ezaugarri izan daitezela, elkartearen aurrean eska dezaiogun jaunari, aur, gazte eta helduen irakaskintzan ari diren hezitzaile eta ikasleen alde, aurki dezatela eta erakutsi
evangelioa egiazko pertsonak egiteko eredua. Eska dezaiegun jaunari, sendagile eta erizainenen alde, teknika aurreratuak erabiltzeak, ez dezaietela zenide berotasuna eskaintzea eragotzi. Eska dezaiegun jaunari, bataiotko uretik igarotzeak, Jesusen jarraitzaile egin gaituenok, izan dezagula kristau fedean tinko irauteko grazia. Eska dezaiegun jaunari, hau dana eskatzen dizugu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Edeinkatu azu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau, lurra indarrak eta gizak ere lanak sortua, hau xingo zaigu, betiko zorinaren ogi. Edeinkatu azu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau, matxo indarrak eta gizak ere lanak sortua, hau xingo zaigu, betiko zorinaren edari. Zenideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Sakrifizio orbangabe honek garbi gaitzala jauna, eta isur dezala gogo bihotzetan goiko graziaren indarra. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari, egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, zu jaun ondi hori beti goreztea. Baina posa handiagoz eta bereziki Kristo gure Paskoa, hila eta eskaina izen den aldi honetan. Pekatua eta eriotza ezerezturik, berak berritu du ondatuta zegoen guztia, eta beregan izan dugu berriro biziaren betea. Horregatik Pasko posez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean, zeruko indar eta ingere guztiek ere horregatik dute beti eta beti zeuraintzaren gorezpena kantatzen. Santu, santu, santua, diren guztiek jaiko jauna, Hosana, Hosana, zero goienetan. Bedeinkatu jaunaren izenean datorrena. Hosana, Hosana, zero goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu gerdauek zeure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu, eta eskerrak manez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen, eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak manez bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta,
Itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire, oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta balkezkatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Leon gure ita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin eta Liz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegeren argitan. Errukizak izkiguarren gu guztiok betiko bizia iritsi ezagun, Jangoikoaren Ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostol santuekin eta gizalde guztietan, zure adizkide izan diren santuekin. Haiek batean gorezzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri jainkoa ital guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia gizaldi eta gizalde guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildor gabe kanta dezagun, gure eta zeruetan zerana. Santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinoa, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegon ez gero. Ez gaitzazutziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik. Emaguzu pake agur unotan zure arrukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta ez du aldietan zendo. Betiko zurinaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorko den, zai gaudela. Kristo gure jauna azuk esana da apostoloi pake guztien dizuet neure pake ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaio zu Elizari pakea. Eman batasuna, errege bizoeizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaio zue pakea alkarri. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen dizu munduko pekatua, arroki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen dizu munduko pekatua, arroki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen dizu munduko pekatua, hemen, jangoikoaren bildotxa. Ona munduko pekatuak kentzen duena. Zoriontxua jaunaren maira deituak.
Ezaz mintzo zineten bihotzilun ibilizola, bihotzilun. Ara Jerusalere, eren egun Jesus hildela, eren egun. Gurekin egon, gurekin jauna, dezagun orain hitz egin. Heldu da gaua, iluna, gurekin egon, gurekin. Egin dezagun, otoitz. Zaude beti jauna, zure herriarekin, eta zaerutar misterioak ezagutarazi dizkizuenei, emaiozu beren izate zarra utzirik jainkozko bizi berriaren erara bizitzea. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, eta bedinkaz itzatela jangoiko alguztidunak aitak, eta semeak, eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Gure ama zure regina, eguzkia bezain alaita txegina, Andre Samurreta guztiz altxua, zein ederra zaude, handare horretan, ta nola zabaltzen duzun basoetan, zeru kolorien usai gozoa, ta nola zabaltzen duzun basoetan, zeru kolorien usai gozoa. Zeru kolorien usai gozoa. Ezkerrik asko etorri zeaten guzti joi zaindu zaitezte eta jauna lagun bihar elkar ikusten dugu arratzalde eta gabon bat izan dezazuela.